7 atedun te basura, nork eraiki zuen? Liburuetan errege izenik baizik ez da ageri. Este Ejecutivo, el propio Lehendakari, han señalado una y otra vez su apuesta decidida por un desarrollo humano con más equilibrio social. Un desarrollo humano en el que el estado del bienestar es su prioridad, clara e irrenunciable. La educación forma parte de esas prioridades. Lo ha sido durante la legislatura pasada y en esta 11ª legislatura seguirá jugando un papel relevante en las políticas del Gobierno vasco. Gizarte aurreratua izango badugu, hezkuntza sistema aurreratu batean oinarritu behar dugu. Aurrerabidearen eta ongizatearen funtsezko faktore bat da hezkuntza. Eusko Jaurlaritzak dio ongizate gizartea eta hezkuntza bere lehentasunen artean daudela. Murrizketatik babestu dituela. Hezkuntza inbertsio publikoan ordea Europaren azken muturrean gaude. 2017ko aurrekontuetan, 2009an baina 162 milioi euro gutxiago inbertitzea aurreikusi dituzte EAJ, PSE eta PPk babesturiko aurrekontuek. Aldiz, zorraren ordainketa edo abiadura handiko trenera geroz eta diru gehiago bideratzen dute. 2009tik 42.600 ikasle gehiago daude gure hezkuntza sisteman, 27.100 hezkuntza publikoan, baina behar baina 1.400 gela gutxiago, 900 gela gutxiago hezkuntza publikoan. Ondorioz, gelako 9% ikasle gehiago ditugu eta 2.000 lanpostu murriztu ditu hezkuntza sailak hezkuntza publikoan. Behin-behinekotasun maila onartezinak ditugu, 10 langiletik 4 behin-behinekoa da. Soldatak murriztu eta eroste ahalmena 15% jaitsi digute. 15.000 edo 35.000 eurotik gorako eroste ahalmen galerak izan ditugu 2009tik. Ordezkapenak ez dira egiten edo astebetera egiten dira. Gaixotzea zigortzen da. Erretiroa oztopatu eta zailtzen da. Espainiar Estatuak gure hezkuntza sistemaren gaineko erabateko kontrola ezartzeko erreformak ezarri dizkigute. Ideologia atzerakoia bereganatzen duena. Hezkuntza sistema merkatu kapitalistaren eta enpresen interes eta beharretara moldatzea helburu duten erreformak ezarri dizkigute, LOMCE eta Heziberri. Eusko Jaurlaritzak LOMCEri aurre egiten dionaren itxura eman nahi izan arren, bere egin du LOMCE Heziberriren bidez. Espainiarekiko erabateko menpekotasuna agerian utzi du Jaurlaritzak. Nahiago izan du gure hezkuntza sistema sakrifikatu Espainiar estatuarekin konfrontatzea baino. Euskalduntzea erabat mugatu eta atzera pauso nabariak emateko bidea irekia dago, hirueleko markoaren kontrolik gabeko zabaltzearen bidez. Eskuetan, bizitza eskuetan, eskuetan daude gure hitzak. Eraso horri guztiari aurre egin eta egoerari buelta emateko indartsu mobilizatzeko beharra dugu. Gure lan baldintzak hobetu eta Euskal Herriko Karta Sozialean jasotzen den hezkuntza publikoaren norabidean pausoa ematea ezinbestekoa dugu. Hezkuntza inbertsio publikoa handitu eta Europako bataz bestekoarekin parekatzea eskatzen dugu. Plantillak gutxienez 2000 langiletan handitzea. 40%ko behin-behinekotasuna 6%ra murriztea. 6.000tik gora lanpostu egonkortuz. Gelako ikasle kopurua 10% murriztea. Kenduriko eroste ahalmena berreskuratzea. Ordezkapenak lehen egunetik egitea. Bajak ez zigortzea eta bere osotasunean ordaintzea lehen egunetik. Erretiroa erraztu eta laguntzeko neurriak berreskuratzea. Gure hezkuntza sistema txikitzen, erabat mugatzen eta desarautzen duten LOMCE eta Heziberri gure ikastetxeetatik ateratzea eskatzen dugu. Hezkuntzaren merkantilizazioa alde batera utzi eta egungo desorekak gaindituz, hezkuntza garapen pertsonal eta sozial integralerako tresna izatea eskatzen dugu. Aniztasuna eta hezkidetza oinarri, hezkuntzak berdintasuna, justizia soziala, integrazio eta gizarte kohesioa indartzea nahi dugu. Horretara bideratuko duten erabaki politiko eta baliabideak bermatuz. Euskararen ezagutza nahikoa bermatzen ez duten politika eta hezkuntza ereduak gainditzea eskatzen dugu. Tokian tokiko errealitatera egokituz, ikasle euskaldun eleaniztunak sortuko dituen euskarazko murgiltze eredua garatuz. Honegatik guztiagatik, martxoaren 22an greba! Batu zaitez! Eskuetan. Hizkuntza eskuetan. Eskuetan daude hitz guztiak. Eskuetan. Bihotza eskuetan. Gure esku dago mundu bizi-bizi bat. Bizi-bizi bat. Bizi bat.